Kaixo eta ongi etorri erronkak berbagai saio berri batetara. Goienaren 25. urteurrena dela eta hasi ginen mainguru sorta hau egiten udaberri inguruan eta gaurkoa izango da azkena. Tarte horretan hainbat eremutako erronkak izan ditugu mahai gainean, izan euskararekin lotutakoak, kultura sortzaileek dituztenak, enpresek, energia transizioa, gizarte ongizatearekin lotutakoak, gaur transizio demografikoak ekarri dizkigun erronkak aztertuko ditugu. Europako ugalkortasun tasa txikienetarikoa dugu, 1,3 seme-alaba emakume bakoitzeko, eta bizi itxaropen handienetakoa, bataz beste 84 urte. Hori horrela, hamarkada gutxian alderantzikatu eginda gure populazio piramidea. Adituek transizio demografikoari buruz hitz egiten dute. Eta aurreikusita dagoen bilakaera demografikoaren arabera, desoreka gero eta handiagoa izango da, horrek ondorioak larriagotu egingo ditu. Arlo askotan gainera. Horiek aztertzeko elkartu gara gaur, egia esan ordubeteko saioan ezin ditugu arlo danak kontuan hartu eta danak ondo jorratu, hori horrela erabaki dugu esanguratsuenak diren, gure ustez esanguratsuenak diren 4 aukeratzea. Enplegua, ekonomia, hezkuntza eta arlo soziosanitarioa. Eta 4 lagun gonbidatu ditugu gurera, adituak, arituak, nahi duzuen bezala deitu, baina tira lagunduko digutenak pixkatxo bat argia egiten gai honen inguruan aurkeztu egingo dizkizuet, gehiago luzatu barik. Alde batetik hor dugu, Garazi Guridi, Oñetiko San Martin egoitzako gizarte langilea bera, Maiaren beste aldean Inigo Inarra, lan aholkularia, Aretxabaletako zenbaki aholkulariak eta bokatuak zerbitzuan, hemen aldamenean Koldo Azkoitia, Debagoieneko garapen agentziako arduraduna bera, eta gero Itziar Larrinaga, irakaslea eta 2 ume arrazializaturen ama. Lehenengo eta behin, eskerrik asko lauroi etorri izanagatik, tira batzuk baduzu esperientzia, olako lekuetan, beste batzuk badakit lehenengo aldia duzuela, eta horrexegatik, mila esker lehenengo eta behin. Eta hasteko, ondo iruditzen bazaizue, lan munduarekin hasiko gara Koldo, zurekin, tira, zeintzuk dira erronka demografikoak, aipatu ditu datu batzuk eta pixkatze bilaka ere izan dugun, enpleguaren munduari ekarri dizkion erronka nagusiak zure ustez? Bai, kaixo. Esan beharra dau, azkenengo 25 urtetan, praktikamente 2000 urtean, Debagoienak 72.000 biztanle eta piku hor bueltan zebilela, eta gaur ere, 25 urte pasata, kopuru ia berbera daukagula, ez? Horrek esatean nahi du ezer aldatu ez dela? Erabat kontrakoa, ez? Aldatu da biztanleriaren egitura erabat. Batetik, azpimarratuko nuke, atzarrian jaiotakoak hirukoiztu egin direla, hiru, zelabait biderkatu direla, eta gaur egun dagoeneko kanpoan jaiotakoak biztanleriaren 12% suposatzen dute. Eta beste fenomeno bat, eta are eta sakonago eta jarraian ematen ari dana da zahartze prozesua. Gaur egun ja porzentaia, eta ez ditut nahi zifra larrei ematia, baina hori, 60 edo 50 urtetik gorakuak gehiengoa dira lehen aitatu duzun piramide inbertitu horretan. Eta berez, errealidade bada, eraldatu egin dela gure biztanleria, nahiz eta kopurutan berdintsu mantendu. Esan beharra da, azkenean, hazkunde vegetatiboak eragin izugarria izaten ari dela. Gaur egun Debagoienean hiltzen direnak, jaiotzen direnak bikoiztu egiten dituzte. Jaiotzeak erdian gelditzen dira, doblia hiltzen da jentia. Eta berez, hazkunde vegetatiboa negatiboa da, 200 pertsonaren inguruan.
Orduan, lan merkatuan horrek izugarrizko eragina dagoeneko izaten ari da, eta izango du hurrengo urtetan are eta gehiago. Eta, orokorrean argazkitxo bat atarako zuet erkidegoan, gaur egun, 22 27 hartzen baldin badugu, zelabait 25 eta 29 urte tartean darenak, horiek lanmerkaturatuko direla, edo lanmerkaturatzen ari direla dagoeneko, horiek 75.000-aren bueltan dabizte. Demagun, eta hori asko ematea da, baina demagun, 27-tik, 32-ra, gazte berdintxu eukiko dugula. Ez da egia, gutxiago izango dira, baina, jo dezagun berdintxu direla. Horiek suposatuko lukete zelabait lan merkatura 150.000 pertsona berri sartuko liratekela. Bestaldian, alderantziz, ikusten baldin badeu, periodo berberetan zelabait lan merkatutik irtengo direnak, 22 eta 27 artean, ia 88.000 pertsona izango dira, eta 27-tik, 32-ra, 150.000, baby boomaren bide potenteena hor jubilatuko da. Berez, irtengo direnak 228.000 pertsona izango dira, eta nabilitze egiten 32-taz. Gertu hor gainean daukagula, eta ja gertatzen ari dana. Beraz, defizita osotasunean hartzen baldin badeu 22-tik, 32-ra, ja hor murgilduta garela, praktikamente, defizita 79.000 pertsonaren inguruan izango da. Hori, esan dudan moduan, erkidegoan. Hori trasladatzen baldin badeu debagoienera, suposatzen dau, gutxi gora bera, defizita 2.200 lanpostutan eukiko dugula. Periodo berberan. Ezingo ditugula, teorikoki, 2.200 lanpostu bete. Ez beste arrazoi ezberdinengatik, bakarrik biztanleria ikusitza. Orduan, galdetu dezakegu nola estali dezakegu hutsune hori. Batzuk esan dezakete, etorkinak ekarritxa. Etorkinak gaur egun, ja, dagoeneko afiliatuen 10% suposatzen dute. Osea, praktikamente azkenengo 10 urtetan, 5%-tik 10%-era pasatu dira, bikoiztu egin dira. Hori debagoieneko datua da? Baita, trasladagarria da. Eta gaur egun ere kotizatzaile berrien, osea, korte berriak, kotizatzaile berriak ezartzen direnean, hoien 40,5%, 40 ingurua, atzerritarra dira. Eta horretaz aparte, esan dezakegu, egiten diren kontratu guztietatik, kontratu berri guztietatik, 42 ere atzerritarrei edo kanpoan jaiotakoei egiten zaiela. Hor margena dago, baina ez horren beste, ezpentsa, etorkinek beti gu hautatuko gaituztela. Eta horretaz, oso ondo, sektorei buruz galdetu nahi notzuen. Gure eskualde honetan oso industrializatua da, hau egoera Danian ematen da, sektore batzuetan beste batzuetan baino gehiago? Hombre, dudarik gabe, debagoienean lehen sektoreak lanpostuen 0,5% suposatzen du, residuala da, zori txarrez edo zorionez, baina horrela da, eta industriak suposatzen du 43%. Oso porzentai altua da, alderatzen baldin badeu, beste eskualde edo inkluso Gipuzkoa eta erkidegoarekin. Zerbitzuetan, demagun, anitzagoa dela, ez? Orduan, hor lanpostuak era guztikoa dira, dinot, kualifikatuak, ez kualifikatuak, ezberdintzasun eta zelabait lanpostu horiek bete ahal izateko aukera gehiago dare.
Industrian ez. Industrian geru eta gehiago kualifikazioa eskatzen da, eta zailagoa da, zelabait, horren ordezkapena egitea. Eta alde hortatik, zalantza barik esango nuke neu, sektore kaltetuena edo arrisku gehien eduki dezakena industriarena dela dudarik gabe, ez? Zeren hor ikusi bihu beste erronka batzuk ere lotzen direla, bai digitalizazioa, bai konektibitatea, automatizazioa, jarraikortasuna, hainbat erronka dare, baina esango nuke talentuana hitz egiten dana, talentuana eta talentuaz hitz egiten dugunean batez ere da pertsona kualifikatuak, horiexek geru eta zailago edukiko dugula eskuratzen. Formakuntzan ere badaude, ez da, aleginak, zehatzago esan da, interesatzen zaizkigun plaza horrek betetzeko. Baina hor egiten da alegin handiago egin beharko litzake? Bai, dudarik gabe. Gaur egun formakuntzak duen erronka nagusienak, neu esango nuke diezela tiketan, teknologia berrietan zelabait, hor beharrak. Eta beharrak ez bakarrik handiagoa dira, baina bestetik gaurkoratuagoak eskatzen dira. Osea, geru hau eta azkar hau dijoa gauzia, eta geru hau eta desfasauta gelditzeko arrisku gehiago. Lanpostuari bestetik lotutako gaitasunak ere eskatzen direla. Ez gaitasun orokorrak, baita ere lanpostuari lotutakoak. Prestakuntza iraunkorra hor ere daukagu erronka bat, eta ez da lehen bezala, prestakuntza batekin, tira ez, bizitza laboral askuen behintzat, tiratzeko modukua gaur ez. Gaur eskaerak berritze prozesu baten eskatzen du sartzia horri berrizteko. Eta lanpostu eskualifikatuetan ere hainbat kompetentzia eskatzen dituzte enpresek. Eta azpimarratuko nuke batetik aldaketatara egokitzeko ahalmena, hori enpresak gehienek eskatzen dute, baita ere arazoak konpontzeko ahalmena, arazo puntualak eta momentukoak, eta lantaldean aritzeko kapazitatea. Horixe dira, gaur egun enpresek nahiz eta lanpostu eskualifikatuak izan, kualifikazioa aparte lagata, zelabait transversalak edo zeharkakoak esango genituzkenak, horiexek izango lirake batez ere ez. Eta baita ere, geru eta gehiago, iraunkortasunari eta ingurumenari buruzko zelabait eskumenak edo gaitasunak izatea baloratuko da gero eta gehiago. Erronka handiak beraz, lan munduan ditugunak. Bai, horixe. Tira, beste arlo bat, transizio demografikoak desente ukitu duena eta ukitzen ari dena da hezkuntzarena, eta kasu honetan Itziar Larrinaga dugu gurean, Zuzara ingeleseko irakaslea, eta gainera bi ume arrazializaturen ama, beraz, guraso moduan ere hitz egin dezakezu. Lehenengo nire galdera da, zeintzuk dira transizio demografikoak, gure ikastetxeetan eragin dituen aldaketa nagusiak, zure esperientziaren arabera, noski? Kaixo. Bai, nik uste azkeneko urteetan bai ikusten da piramide aldaketa horrekin guk geletan gero eta ume gutxiago dauzkagula, alde batetik hori, eta beste alde batetik ume gutxiago bai, baina hori ez, jatorri desberdinetako ume gero eta gehiago, aniztasun gero eta gehiago daukagu eskoletan. Baina kulturaniztasun hori, gero askotan gero herrietan igual ez dela kulturartekotasun bihurtzen, ez? Eta nik uste hor hezkuntzak baduela erronka handi bat nola erantzun aniztasun horri, ez? Eta nik uste badagoela aldaketa baten beharra eta aldaketa hori urgentea dela. Eta hori da alde batetik irakaslegoa formatu behar dela, aniztasun horri erantzuteko, eta horretarako hori baliabide behar ditugu, eta askotan esango nuke bai hezkuntza arloan eta gizarte mailan ere bai, ez? Kanpotik datorren horri exijitzen diogu, ez? Gurera etorri, gurera egokitu, baina nik uste dut gu hartzaile bezala guk ere bai egin behar dugula prozesu bat, ez? Eta nik uste dut bi aldetako prozesu bat dela. Eta gu geuk ere olako deseraikitze prozesu bat egin behar dugula,
askotan aurriritzi askorekin jokatzen dugulako, askotan ez dugulako aurrekoa ezagutzen, eta gure aurriritzietatik eta gure ikuspuntu honetatik askotan epaitu egiten ditugu, espektatiba batzuk sortzen ditugu eurekiko, askotan errealitatea ez dena. Orduan ikuste dut hor bi aldetako prozesu bat eman behar dela, ez? Eta bi aldetako prozesu hori ematen denean emango da integrazio bat, inklusio bat emango dela. Baina nik uste momentu honetan hezkuntza badaukala premia handi bat eta hori dela. Kurrikuluna bera bebai, nik uste kurrikulunak hori ez, lehen esan duzuna gizarteatak oso askar doa eta nik uste hezkuntza bebai atzetik doan zerbait badala ez. Eta garai berrietara egokitzeko bebai kurrikulunak ere aldatu behar ditugu. Aldatu behar ditugu, aniztasun horri bebai erantzuteko ez. Askotan aipatzen dugu eskoletan eskuartean erabiltzen ditugun kurrikulunak eurozentrikoak direla, hau da, Europan zentratutako hezkuntza sistema bat dela eta kanpotik datozen horiek ez dira islatuta sentitzen gure hezkuntza sisteman, ez? Orduan edozein pertsonak umetatik zuk sentitu behar duzu zerbaiten parte zarela, ez? Zeure nortasuna era positibo batean eraiki ahal izateko entzuna izan behar zara, ikusia izan behar zara, zeurea islatuta sentitu behar duzu, erreferenteak behar dituzu, eta bai ikusi da, eta gero nik ero familian ere nire semeekin bebai, esperientzia propio honetan bebai konturatu naiz, hezkuntza sistemak ez dizkiela nire semei erreferenteak eskaini, ez? Eta horrek egin du batzuetan eta gero eta gehiago ikusten da askotan nortasun arazoak sortzen dituela, gure hezkuntza sistema horrek askotan ez zaituelako kontuan hartu, ez? Eta horre ere ikusten da aldaketa bat eman behar dela. Zalantzarik gabe, gizarte kohesiorako tresna garrantzitsua da eskola, hezkuntza sistema, nahikoa ulertzen dute zetz, akaso gehiegi eskatzen diogu eskolari, hau izan behar da beste maila bateko prozesu bat? Ez, nik uste dut alde batetik, nik uste dut eskola beste, gizarteko beste agente bat den bezala, badaukala bere pisua. Eta benetan esaten dut, hezkuntzak baduela pisua eta pisua handia duela. Eta askotan, inbertitu behar den eremu bat badela ere bai hezkuntza, ez? Azkenean gizarteko pertsona guztiok pasatzen gara eskolatik, eta eskolak transmititzen ditu hainbat gauza, baloreak eta abar, eta hori inbertitu behar dela. Azkenean garena gara, hein handi batean, bai etxetik jasotzen dugunatik, baina eskolatik jasotzen dugunatik ere bai, eta nik uste dut inbertitu behar dela. Eta gero aparte herriak bai, ez? Azkenean erantzunkizun hainbat daukagu, ez? Lan mundua badauka, herriak badauka, eta nik uste dut danon arteko lan bat badela. Zer nolako hezkuntza sistemarekin egiten duzu zuk Ametxitziar? Bai, momentu honetan, lehengo batean beste foro batean egon nintzen bai, eta esaten nuen aldaketa urgentea dela esango nuke. Zergatik, eskola gero eta anitzagoa delako, eta momentu honetan ez diogulako aniztasun horri erantzuten, ez? Eta konturatu naiz, gainera, beste edozein arlotan bezala, sentitzen dugunean, zerbait sentitzen dugunean edo ikutzen gaituenean orduan mugitzen gara, ez? Baina bada gai bat, nola pertsona zuriok edo hemen jaiotakoak edo bertokoa garenak nola badauzkagun berez ikusten ez diren privilegio batzuk, ez gara konturatzen gure privilegioak direla besteak ez dituzten eskubideak. Eta orduan, ikutzen ez gaituen momentuan askotan ez gara usartzen, ez gara mugitzen, ez? Baina nik uste dut hor badaukagula erronka handi bat. Eta orduan, kanpotik datozen pertsona horiei ez diegula behar duten beste erantzuten, eta behar bezala erantzuten. Eta hori, eta gero ikusten dela, lehen hezkuntzatik DBH-era da pasatzen direnean, nortasun arazoa daudela, eta askotan beste kontutxo bat. Askotan esaten dugu kanpotik etorrita, ez? Baina badaude beste hainbat bigarren belaunaldikoak direnak, hemen bigarren hirugarren, ez? Hemen jaio dira, baina adibidez beltzak dira, marroiak dira, eta guk geuk ere ez ditugu bertako bezala askotan ikusten. Ze ikusten ditugu, azal koloreak definitzen ditu, ez? Eta ikusten ditugu beste horiek. Baina pertsona horientzat, eta askotan inoiz ez dira egon bere euren gurasoen jatorriko herrialdean, orduan, ez dira, ez hemengoak, ze hemengok desberdin ikusten ditugu, eta ara bueltatzen direnean ere hangoek desberdin ikusten dituzte, ez? Eta orduan, nortasun hibridoak askotan aipatzen da, nortasun plurala, eta orduan horregaitik esaten dut gu geuk egin behar duguna da begirada aldatu. Eta begirada hori aldatzeko gu geu
herritar, hezitzaile, irakasle bezala, gizarte bezala, egin behar dugula hori, prozesu hori, apur bat, begirada hori aldatzeko prozesu hori. Eta horrek esan nahi du, guk geuk deseraikitze prozesutxo bat egin behar dugula. Pentsatzen dut resistentziak beldurrak ere ikusiko dituzula, ez da? Klaro, zergaitik, ze askotan guk ditugun privilegio, ikusezina diren privilegio horietan, apurtxo bat, hasten garenean aska egiten horrek deserosotasuna sortzen digu pertsona zurioi. Eta askotan ez gaude prest deserosotasun hori sentitzeko, eta hor sortzen dira resistentziak. Eta nik uste egin behar duguna da, hori, entzuketa, askotan entzuketa aktibo bat, eta parean dugun hori entzun. Askotan konturatuko gara, bai berak eta nik behar izan antzekoak ditugula. Eta entzun, eta ikasi entzuten. Eta gero beste hitz bat askotan erabiltzen da dekolonizazio hitzare bai, gu dekolonizatu egin behar dugula. Hau da, guk gurea daukagu erreferentziatzat eta gurea hartzen dugu hau da onena, eta kanpoti datorren horrek dituen ohiturak eta gurera egokitzen ez badira geuretik epaitzen ditugu, bereak badauka bere balio ere, eta bereare balioan jarri behar dugu gure, eta saiatu nola lortu berea eta nirearekin hor elkar bizitza bat. Baina ez da nirea ona ez da nirea bakarrik ona, bereak ere badauka bere zentzuna, Eta irakasleek jasotzen dute horretarako beharrezkoa den formazioa, formakuntza zure ustez? Begira, nik uste dut hor ere premia sentitu behar dugula. Nik ikusten du nire inguruan alde batetik norbanakugu irakasleok premia sentitu ala, bagoa zela begirada hori aldatzen, baina nik bai uste dut hezkuntza berak momentu honetan egin beharko leuken pausu bat dela. Eta da, eskoletan gauden irakasle guztiok erabat formazio hori jaso, begirada hori eukitzeko. Eta parean daukagun umetxo hori, beste kolore bat daukana, beste begi batzukin begiratzeko. Zalantzari gabe erronka potoloak, eta oraindik Koldo eta Itziar bakarrik elkarrezketatu ditugu, ez da orain Garazirekin jarraituko dut, arlo soziosanitarioan ere imaginatuko duzuen moduan, eta eskuartean ditugun datuekin, aldaketak ere potoloak dira, ez da, Garazi horre, esan dugu, bizi itxaropena 84 urte, zaintza premiak, gaixotasun berriak, kontagizu pixkat zuen alorrean egoera zein den, edo zuk behintzat nola ikusten duzun? Bai, gisa da geuk bai ikusten dula, zaintzarlua aldaketan doian gai badala, erronka pila badaku aurrean, biztanleriaren azkenean zahartzaro horreatik, neu gizarte langileana egoitza baten, eta bai gabitz ikusten biharrezko puntu batzuk, oso biharrezko dena, gure egunerokotasunean aurre iteko. Nik momentu honetan ikusten txuten erronka nagusiak dira, arreta soziosanitarioa, arlo soziala eta osasun arlua bat inbiula, eta momentu askotan ondiokan ez du bat iten, hospitalizazio baten ondoren askotan ondiokan familia asko geraketan dira, eta oin zer inbiot, ez da bakarrik dependentzia batekin edo zahartzaruakin lortuta, baizik eta erorketa baten ondorioz, eukigeken gaixoaldi baten ondoren, familia asko geraketan dira salduta apurtxo batez zerrin biot nire familiar honekin, eta askotan osasun arlua eta gizarte zerbitzuak ondo koordinau ezkero emungeken zerbitzua familiari asko atipe hobia da eta beti hau azkenean bihar danak azetualizateko, dakun beste erronkatako bada, zaintzaile informal eta formal hori dan apurtxo bat itia, azkenean zainketako hobeto emunalizateko. Informala diozunean da, etxekoa? Etxekoa, hori da, gehienetan gainera izaten dira emakumeak eta alaba. Normalean pertsona nagusixen alabak izaten dira zainketa hori emuten dagoenak eta gainkarga hundisa sentitzen dagoenak. Orduan, bai daku lan bat, eurak formaiken edo, bentzet apoio bat emuten, ez? Ze bide jarraitu eta ze aukera dakoin. Ze bai da, aukera pila bat dakoila familiar moan, baina askotan, nora jo ez dakeixeila. Orduan, uste hor lanketa berezi badakula inbiarra. Eta gero, apurtxo bat pertsonal faltan, ez? Hontan lan iteko debagoiena inguruan adibidez ez dakula
ba, ez dau perfilik, edo, bueno, ez dau jentia prest ontan lan aiteko, eta uste torbe, ba, bueno, beste erronka badakula, eta beste bihar importante badakula. Piskat bat egiten duzu orduan, Koldok adierazitakoarekin, arlo bati buruz ibili gara, baina ez da bakarra, ez? Ez. Inkluso, karo, nik nire ikuspuntutik esaten eben, bueno, Debagoiena industriala izan da, horrako lan pila bat, osea, jente pila bat dagoela pres lanerako, eta gure arlorako ez dakula langilerik ordan egisa da, gaur ikusi duten, bueno, ba, behitu, ba, ez neuen ni nerian, ez? O, bueno, ena guzti zuzen nire bizipena ikin, bai, azkenean. Bai, bueno, gizartea gero eta zarragoa da, 84 urte harrapatzen ditugu, bataz beste, hori lorpen bada, zalantzari gabe, nola llegatzen zean beste kontu bada, baina horrek ere eragingo zuen beste mota bateko gaixotasunak edo garatzeak, eta horrek eragina du ere zuen arloan, ez da, zeintzuk dira gaur-gaurkoz nagusi diren gaixotasun horrek. Ba, bueno, ontarako egisa danik egoitzako medikuari galdetu xatela apurtxo bat erantzunak ondemun alizateko, eta gehixen dakun gaixotasunak dira, batez be hori, arlo soziosanitarioa honetan afekta iken dagoenak. Dia gaixotasun degeneratiboak eta kardiobaskularrak. Azkenean, ba, iktusa, kardiobaskular eta iktusa da igual geixen entzuten dana edo geixen afekta iken dagoena, azkenean horrek baita dependentzia mailia igotia ekarten dau, eta pertsoniak zainketa berezi batzun biharra eukitia, eta gero, ba, hori, degeneratibotan azkenean, ba, dementziak, Alzheimerrak, Parkinsonak, eta gaixotasun horrek dira, ba, geixen bat afekta egiten dagoenak hori zaintza arlora. Bai, langile falta adierazi duzu, aipatzen dugu behin eta berriro, kanpotik etorritakoak gero eta gehiago direla, eta behar ditugula, ez dakit zenbait diskursotan ematen dula ezetz, baina zuerean ere pisua hartzen ari da eta premiazkoak dira. Ez da biharrezkoa, osea, gaur egun ez dau bestela langilerik, osea, guk oinatiko egoitzan, esaneke langilean 50% baino gehiago, batez be asistentzial arloan dauzenak, auxiliarrak dianak, kanpotik etorritakoak diala, atzerritarrak diala. Orduan, niretako da, biharrezkoa euran lana. Eura barik, ez da, osea, gaur egun oso jente gutxi dago, batez besteko oso gutxixa da, Euskaldun jatorriko, adibidez, auxiliarrak lortu gekenak, edo, erizainetan be arazo berdina eukigek, gainera, ba, hori, ja, egoitzan, edo, arlo hortan sartzen garenean, zailtasun handixauak dauz igual, ba, ospital baten lana ikia baino. Horbe diferentzia handixak egarten du. Bueno, erakundeak badabiz, ez da, zaintza eredu berri baten bila, bizkat erronka guzti hauei erantzuteko, alik eta modu egokienean. Zeintzuk dira premiak ondoari gara, diseinatzen ari gara, zaintzaz modu berriak, ez dakit, zuzara ditua konten. Bai, nik uste bide honetik goia zela, baina oso importantia da, bai, erakundeak, foru aldundiak, ezauketia, familixan biharrak, pertsona egoiaren, pertsona nagusixen biharrak, egoitza hiri geuribe apurtxo bat entzutia, benetako ze bihar dauen, ze gauzo bada, zuk zure bulegotik antolatu zeken eredua, dano gurun eredua dala, azkenean etxian moguan sentitia egoitzatan, bakoitzan, egisa da, asko aldatu da gure lan aitzeko erian, 2012 urtetik noia residentzian egoitzan lanian, eta asko aldatu da lan itxeko eria, eta erakundiak horren bidian doiaz. Hori zaintza pertsonalizaua emutia, etxia moguan sentitia, bakoitzan bizitza historia kontuan hartuta apurtxo bat, eurak aukeraketia zer gura dauen itia eguneko momentu bakoitzian, baina gero egisa da askotan dakun erramienteikin oso zaila dala puntu hortara aiaiti hortan. Ideala da, eta oso, nik uste da no gauzela bide hortatik iteko asmoakin eta goguekin, ze azkenean danok aiauko gara lehenago berandu hau puntu hortara, eta dano guru hola zaintxuak esatia, baina uste dut, hori, bide honetik goia zen arren, eta erakundiak bai injarraiten dagoen arren, hori, asistentzia lana bakarrek kontuan hartu biharrian, apurtxo bat, pertsonan oinarritutako zerbitzu bat emutera, uste dut ondiokan, bidean gauza asko dakula itxeko. Zekaro, askotan, lehen komentaduna, atzerritarrak dianak, eta igual askotan, kurso simple batekin lanian azteko aukeria dako, jadidez, auxiliar moguan, baina gero erakundiak
sortzen dabitzen laniteko era hori oso desberdina da kursillo azkenean xume baten ikasi zekeen gauzakin edo 80 orduko praktikaldi batekin ezin jozu ondo ikasi benetan zein gaur egungo zaintza eredua. Orduan hor bai da, lehen komentatu duna ez da, zeinek esan, baina formazioa ez, osea, egunerokotasuneko formazio hori oso biharrezkoa da gure arluan be. Bueno, lehenengo ronda hontan azkeneko galderen gotzut garazi nahiko nuke ekarri bakardadea aukeratua ez den bakardadea, pertsona nagusi asko bakarrik, hori ere ikusten duzu? Bai, egitea da nik esan beharra dakot, Oñati mailan adibidez, oso kasu gutxi dakula, bakardade horrekin. Nik bai ikusten dut gure arluan danak nahiko babestuta sentitzen diela eta badakoila zeinekin kontau. Akaso tamainak ere bai, gure herrien tamainak laguntzen du hortan? Bai. Naiz eta salbu ez garen egongo, segurunik guztiak, ez da? Eskerrik asko Garazi. Tira, eta Inigo, zuri emango dizut hitza, isilik hortza den horatxo batean. Bueno, zuke Inigo zenbaki aholkulariak eta bokatuak bulegoan egiten duzulan, lan aholkularia zara, eta zure gonbidapena etorri da pixka bat, bueno, hain ahotan da bilkigun erretiro sistema, hor ere badaudelako, arazo batzuk, edo horre ikusten dira. Bebimumaren belaunaldikoen erretiro masiboekin gizarteak aurrekari gabeko erronka berri bati egin behar dio aurre, sistemaren oinarria sinplea da. Jardunean dauden langileek erretiratutako langileen pentsioei eusten diete kotizazioekin. Aurrikuspena bada, 2050erako pentsiodun bakoitzeko 2 langile baino gutxiago egotea, lanean zenbateraino dago arriskuan pentsio sistema? Bueno, atzaldeon, lehenbizi, eta, maikideak entzun eta gero, nik ingot berro igual numerotaz oso hotza da, numerotaz berroitzia, eta, bai, ni hasi nintzen mundu honetan lanean, ondala 2006an, eta goratzen naiz ni aholkularitzan lanean hasi nintzenean, etako erreferentiak zian lankideak, gaur egun ja retiro hartuta duken horiek, ni baino 20 urte gehiago zeukenek, ja bere garaian, ondala 20 urte be, komentarizo antzerakoak itxezebela, ez. Bide honetatik baldin bagoiaz, gure pentsioak ez dira egongo bermatuta. Oindala 20 urteko komentarizoak gaur egun bero horretan jarraitzen dago. Bai, estatu egin dira behintzat. Bai, bueno, hori erretiratu dira eta kobratzen ari da. Nik ez dago 25 urte barru, berdin azatekotan egongo garen. Nire apustua baiezkoa da. Baiezkoa da, ze sistema pentsioa edozein estatutan, hain garrantzitsua da, ez dagoela gobernu bakar bat, sistema pentsioa jausten utziko da benik. Beti, heltzen garenean hauteskundetara, beti da gai bat pentsio duenena dagona lehenengo filan. Osa, danok promesten dabe, igoko dabela pentsioa, bermatuko dabela IPC-an igoera, IPC-a gehi da, merkatu bat, merkatilizatu itzen da pentsio duenen balditzak. Nik uste dut, sistema pentsioa bera baino, arduratu beharko zozkuna da, pentsio hau sostengatzen dauen gobernuen osasuna. Gobernu fuerte batek sistema pentsioa garantizako hau, bermatuko hau, bai abalai. Gaur egun sistema ez da defizitatua da. Kotizatzen duen langileekin ez du mantentzen, kobratzen da bizten pentsioa. Aditu bat, zifria jartzen dabe, 30% gobernuak hartzen da bere gain, pentsio horrek bermatu ahal izateko. Bere sistema ja defizitoria ez gaur. Urte batzuk atzera botata, defizitoria, baina hor mantentzen da. Zergatik, hain garrantzitsua da, herri batetan pentsio duenak mantentzia, ez dagoela estatu bat, esango dagoena, pentsio horrek jausten utziko dauen estatu bat. Beraz, nik uste bidea, etorkizuna jombidara gehiago joratzen, nik uste lehen koldok eta beha aipatu dabe moduan, etorkinak kanpotik datozen langile horrei, eta hori bakoitzan morala be sartzen da, ez? Guk askotan ikusten dugu gure bezeroen partetik dauke, adibidez, ostalaritzan. Ostalaritzan oso arazo handia dago zerbitzariak lortzeko, eta nadia kanpotarrak. Baina kanpotarrak arazoa dauke. Hemen bizitzeko baimena dauke, baina lana itxeko ez. Nik hori asko kostatzen jat, barneratzea nolan sistema batek usten daben pertsona bat legalki egoten toki baten, baina lanik itxera ez ustera. Hori, eta zertaz mantenduko da. Hortik dator gero lurpeko ekonomia.
gure bizitzan ondiokan lurpeko ekonomia sotara esaten dena, handiza da, garantzian doka. Batzutan norbera ondiokan kulturaki oso baneratuta daukulako zerga gutxien ordaintzen daudenak, beste pauso bat aurrera doian moduan, ez? Eta bestalde, nahi eta ezin dabien horren baimenak ez dugulako erresten. Zentzu horretan, aste honetan irakurot Eusko Jaurlaritza bere gain hartu daula eskumen hori. Hau da, atzerritarrak Euskal Herrian formatzen gabizen atzerritar horien lan baimenak askartzeko asmorekin eskumen hori hartu dabela. Zeren nik argi daukat kanpotarren beharra eta arlo guztietan bai ala bai. Beste puntu batzuk sostengatzeko sistema izaleke, gaur egun gobernua, nik uste dut gobernukide berri honen indaragatik bideratzen doela dela amatasun baimenak handitzea, zaintzak baimenak handitzea, nolabait interesgarri izatea ekonomikoki, umiak ekartzea. Nik ezautu dut gure garaian, nereko aian umiak eukitzen hasi zian lehenengo gurasue, batez be aitak 2 eguneko baimena zegoen. Zure semia jaiotzen bazan ostiral baten, astelera lanera. Gaur egun gaixoetan 19 asteko baimen ordaindu bat daukela gurasuek. Eta ez bakarrik gurasu gizon emakumez osatutako gurasuak, 2 emakumez, 2 gizonez, monoparentalak, ez daukazu zertan aita izan behar. Ume bat ekartzen dozunean kapotik ekiparatzen da aita izan zaren, eta baimenetarako horrek errestasuna dira jentia animatzeko, ni ustot motz geratzen dira, baina badoiaz bi hortatik baimenak handitzen jaiotze tasa handitzeko bide hortan, asmo hortan. Oso ondo, erretiro planetara bueltatuta, zezuek egiten dituzue, erretiro plangintzak, jendea ertortzen zaizue bulegora. Hau gure kezka nagusietako bat da? Zeintzuk izaten dire kontsulta nagusiak zuenean? Ikusirik ezagutzuten dela 7 urte, guk aholkularitzan jubilazioak oso gutxi tramitatzen ginoela, oso gutxi. Gaur egun, 2 pertsona dauzko, ez dut esango espreski hortara dedikatzen dianik, baina bai astero 5-6 jubilazio kalkulatzen ditugunak. Hori be dator, pixkat, lehengo baby boom hori aipatzen ginuan, gaur egun jubilatzen hasten dan jentia da 60. hamarkadan jaiotako horrek. Orduan, jente asko jubilauko gaurrengo 10 urteetan. Eta kezkak, gure aholkularitzan bentzat, lehengo galdera, bai ala bai, danok itzen dagoena, noiz jubilabel naiz. Hori gage, ez da inor etortzen. Bigarren galderia, zenbatekin geratuko naiz, xoxak, zenbatekin geratuko naiz. Eta hortik aurrera dator gure lana. Gure lana da, norberan bizitza laborala ikertu, zenbat lan egin dozun, eta ikusi, 62 urtekin, tanto, 63 tanto, eta besteekin, zenbatekin geratuko zinan. Eta kezkak, ikusi, azken aldizan, jente asko arejaku galdetzen, eta ez sartuko, porque dira gai oso farragosu daia, baina adibidez, konbenio espezialak, sinatzia gizarte zurantzakin, ikusten da igual, 65 urteia luze geratze jakola, eta badauke, batez behamen baiaran, kooperatiba munduan, jentiak kartilan, baduka dirua. Eta diru hori erabili, bere erretiroa aurreratzeko. Konbenio espeziala da, zuk lana usteari, beraz, soldata bat eukitze bie lahatzen duzu, noan aurreztutako dirua daukasun, diru hori probesten duzu zure kotizazioak ordaintzeko eta zure soldata bat bermatzeko 2-3 edo daukasun aurrezki arabera aurreratu aldozu zure erretiro efektiboa. Legala helduko da 65, 67 urtekin, baina benda lan ustia izatea 62, 63 urtekin. Hori jente asko tortze jaku azken aldizan hori buruz galdezka. Nire galderak orain arte norbanakoen ikuspuntutik egindakoak izan dira, enpresek, ze enpresak ere aholkularitza eskaintzen duzue, enpresentzako, hor enpresak kooperatibak epaitu dituzu, kooperatiba ez direnak daude, txikiak daude, handiak daude, honen kezak zeintzuk dira? Ikusi, ni beriztuko neban hemen enpresaren tamainoan erabera. Totogeisa baten buten da, baina nik uste danok enpresai buruz hitz egiten duenean, dano dokola buruan enpresa handi bat, jente askoz
osatutako enpresa bat, baina enpresa be bada autonomo bat denda badaukana saltzaile batekin. Orduan, enpresaren tamainuak, esan holan izan beharko, baina enpresan tamainuak bai dauka eragina langileen eskubideengan. Eta pixkata salduko naiz. Dano dako argi, eskubidea norbanakoa diela, eta ni nire ama gaixori baldin badago, gaur egun, edo bai gaixori baldin badago, gaur egun 5 eguneko baimen badaukatela, eta hori oso ondo dago. Baina 5 eguneko baimen horrek enpresa handi baten daukan eragina, edo dendari batengan daukan eragina, ez da berdina. Baina eskubidea norbanakoa da. Ni juten naiz, 100 langileko enpresa batera zan, ama gaixori daukat, eta 5 eguneko baimen daukat, oso ondo 5 egun. Baina ni baldin naiz langile bakarra, zeinek ordezkatzen honi? Autonomoak. Orduan, enpresaren tamainoan arabera, baimen horrek bermatzia be eragin desberdina dauka. Zailagoa da bermatzia langilean baimen horrek zenbat eta tamainoa txikiagoa izan. Eta nahi sartuko, baina kontratu relebo eta holako kontratu motak argi eta garbi enpresan araberako tamaina langilea interesatzen jako holako kontratutara junalizateko bere enpresa zenbat eta handiagoa izan, hobeto. Igual, enpresa txikizetan, posau izan jaku, enpresarizua bera, autonomoa, desidatzen egotia, daukan langile hori erretiro hartzeko, postu bat amortizatu ahal izateko. Beraz, juntzaitzezu, horren gana eskatzen kontratu errelebo bat, bere ordez beste pertsona gazte bat hartu diozu, 5 urteko kontratua mantendu diozu. Baldintza asko bete bidea dira, eta zenbat eta txikitzago izan, baldintza horre betetzia saia bada. Oso ondo, Inigo. Tira, egin dugu lehenengo ronda, Inigo, Itziar, Koldo eta Garazi. Orain pixkat solasaldia zabaldu nahiko nuke. Danok garelako gurean aditu, baina dano gara guraso, dano gara seme-alaba, dano gara langile, lan egiten dugu enpresa batean, non akaso eskulan falta daukagu. Ez dakit, beste kesandakotik hausnarketarik ero atera duzuen, nik adibidez lotura egin dut, enpresa txikia da handia izan, zuek hori sumatuko duzu, ez da, garapen agentzian? Bai, duek gabe. Debago jenean, enpresen tamaina, bataz bestekoa, bai Gipuzkoarekiko edo erkidegoarekiko askoz be handiagoa da. Gure enpresak handia dira, horrek ez du esan nahi gehiengoak txikia direnik. Hori horrela da, baina bai, alderantziak erabatekoa dira. Lehen aitatu dut, hori, utzune bat sortuko dela, bai edo bai horrengo urteetan, eta dau beste utzune eskutu bat, eta da, hau, segurazki jente askok ez du ezagutuko, Debagoienera, egunero, 2500 langile datoz beste alboko eskualdeta hirietatik. Eta, klaro, geru eta zailagoa da ere, jente hori lotzia ona. Azken finean, jenteak, hori, lehen aitatu dana, teletrabajo, talako dinamikak, dinot, etxean egotearena edo desplazamentuak eragozteko formulak edo abar, horrek pentsatzera daramaku 2500 horiek egunero datozenakonak, ea urrengo urteetan ere galtzen ez garen jungo. Bilatuko dituztelako baldintza hobiak. Baldintza hobiagoak edo eren herritxik gertuagokoak. Orduan, lehen aitatu ditudan arazoi hori ere gehituko litzake zelabait sortuko da utzune hori estaltzeko. Ados. Nik egin dudan beste lotura bat, Itziar da, etorkinen lan baldintzak, egon daitezke lanik ezin dute egin, horrek gero zuek ere eskolan sumatuko dituzu, ze seme-alabak daude eskolan, eta horrek ere eragina izango du, eren bizimoduan, etorkizunera begiko perspektibetan, danian. Bai, nik uste dut askotan gu ez garala ohartzen kanpotiatosan familiak zelako erronkak dauzkaten egunero, egunerokoari aurre egiteko. Guk askotan igual jasotzen ditugun gizarte moduan, askotan espektatiba batzu dauzkegu, eurekiko, baina
familia bakoitzak zenbat lan eguneroko horri aurre egiten, eta askotan, hori, paper kontuen, askotan baimen kontuak, guk ez dakigu asketan, zelako, guk askotan nahi dugu integratzea, nahi dugu euskera ikastea gaina, bestela gure euskera kolokan jarriko da, eta gainera eta ez dira integratzen, eta da, badakizu familia horretan egunerokoan zer bizi duten, askotan oinarrizko behar izan apez dauzke beteta, eta orduan nahiko lagun daukate etxe bizitza bat aurkitzen, askotan guretzat guk ez gara imaginatzen, askotan igual zemat ate jo behar dute pixu bat alokatu alizateko, askotan igual daukaten kolorea, daukaten jatorriagatik ez dizkiete alokatzen. Askotan hilabete bukaerara lanik ez, hau beste seme alabak ezin aurregin, eta orduan askotan horregatik gupe eskola tipe bai, nik horregatik esan du, gure begira aldatu behar dugu, familia hori beste modu batera begiratzeko, eta ez espektatiba gehiegi sortu eurekiko, baizik eta entzun ikusi zein den errealitatea, eta horren arabera saiatu laguntzen, eta geurera ekartzen, eta lehenengotan gizarte bezala, eta herri bezala, askotan herrietatik bai, saiatu gure herrira heltzen diran familia horien, behar izan horiek asetzen laguntzen, eta gero hasi eskatzen, euskera ikastea, hasi eskatzen. Baina, lehenengotan, zure beharra izanak asetutez badituzu, zer gehiago eman alduzu? Ados, langile falta aipatu dugu, gaia aldatuz, zuenean, zuk ere aipatu dituzu, zuenean ere bai, pentsatzen dut zuek ere izango duzuela hori. Irakurri dute, aditu askok diote, gerra isil bat ere badatorrela, edo batak besteari langile hori kentzen edo hori sumatzen duzue, Koldo, zuenean igual? Bai, lehen Koldokin sartu horretik hitz egiten, guria kuriosua da, guk hemen Baiaran enpresa asko dauzko, orduan, igual, pasau izagaku, eta ez behin eta ez bitan, bezero batek deitu, esan asko, inigo, deitu dite langi honek esanaz, badoiala, beste aukera bat sortu jakola, eta, hogei urte doia gurekin lanian, eta, kristona berizia, kristona utzunia, honen falta. Eta horrengo honean detzotzu beste bezero batek esan asko, lortu do langile bat, eta justo da beste bezero hortatik alden daben langilea. Guretako hori bihurtu da egunerokotasuna, baina denbora asko dela. Gazterian langabetasa oso bajua da. Guk deitzen dugu eskoletara bekadunak lortzeko, eta bekadunak lortzeko lista de espera. Gu egon gara bi urte bekadun gabe, bekadun guztiak kolokauta zerelako. Eta gaur geungo gazteek ikusita aukeratzeko, guk akaso ez genuen hainbesteko aukera izan, dutela, zerren bila dabiltza? Ze baloratzen dute, soldata hon bat, baldintza, malguak, ordutegi bat? Gu gaztea ginean, ondala 20 urte, baloratzen ginean esan, nire inguran bentsat, soldata eta iraupena. Hori, bizitza guztirako geratzea eta hemen kooperatibetatan bizi izan dugu, kooperatibista baten seme alabe zeuken eskubide batzuk kooperatibisten semeak ez zeukenak, eta kooperatiban sartzea zen, nolabait lan fijo bat lortzea modukua. Hori aspaldi galdu da. Gaurrengo gazterizia ez dago begira hainbeste soldatari. Beste gauza batzuk bidaltzen dabe, malgutasuna, lanera sartzeko ez egotia sortzietan lanian, sortzietatik beratzietan sartu alizatea, gero ordu batetan, igual ordu erdi bazkaldutan nahiko bada. Ni ondokan naiz, bazkaltzeko ordutari egotia gustatzen dena, nire pedikoa, irratisa, eta nire aholkularitzan, oin 23 pertsona gabiz lanean, igual 10-ek, taper bat, 30 minutuan bazkaldu, eta berriro lanean. Eta gero atzaldean, seretan urten beharrean, 5etan urten. Hori asko baloratzen dabe. Baloratzen dabe gero eurekin kontatzea, nahi dut esan, eltzekaku erronka berri bat, bezero batek plantatzuzkun erronka berri bat, eta 25 urteko gazte bati bere iritzia zein dan erronka honi buruz galdetzea, bera sentitzen da parte moduan, ez? Ez da sentitzen, nire izamen azkenengua, eta nire gozte, fotok peixak atera, eta ez. Parte hartu dira, hasieratik erronketan, ze soluzin ikusiko zinuan egoera honetan, eta horre asko balatzen da. Eta gure esperientzia pertsonala aholkularitzan, ni sartu nintzanean ginen 14 langile, 14 langiletik 7 erretiru hartu dabe azkenengo 5 urtetan. Horrek du kanbio generazional brutala, eta sartu jakun jentia esan da, 25, 35 tarte horretako jentia. Oso preparatuta dagoen jentia da, lanerako eta kapazitate handizekin,
eta aldaketa teknologikoekin guztiz eguneratuta dagoen jentia da. Guri kostatzen jakuna, guri adibidez, nominak gestionatzeko programa bat aldatzen bo, ni beti nago lasai, igual hurrengo urtean, eta jente gaztia, inungo problema barik, oso ohituta da teknologikoki aldaketetara. Nago esango nuke hortan erronka berri bat dagoela eta batez ere pandemiatik horrea. Lerrokatu beharra dagoela, behar bat dagoela, enpresak dituen beharrak eta eskakizunak eta langileri berriak zelabait eskaintzera edo bilatzen duenaren artekoa. Eta hortan oreka hori lortu behar da, bestela barrez arazoak egongo dira. Garrez izubenean lana lotuagoa da, ezta? Txandak daude, guardiak daude, eta hori izan leike akaso jendea topatzeko zailtasunetako bat? Izan leke. Ze azkenian, arlo soziosanitario honetan lan itxi aukeraketan dauen jentiak, badaki ez dakola malgutasun horrek, ezin jauela eskatu azkenian, beste edozein enpresatan eskatu zeken kondizio laboral honek, ez? Badaki ingo dagoela 8-etatik 3-etara, 3-etatik 10-etara, edo 10-etatik 8-etara, asteburuak sartzen dira baita lanerako, ne ustez, hemen dakun arazo nagusi bat da, jentia, igual beste enpresatan lan bila faten dan mogan, egoitzatara adibidez inor ez dator lan bila, edo oso jente gutxi dator lan bila. Ordan hautaketa prozesu hortan, ez dau nun aukeratu, askotan da, kurrikuluman dakot, deitu egiten dut eta balanera. Egoeria pila bat aldatu da. Gero nik ez dakit, hemen gurea ezagutzen dugu, batzutan inguruan, hau da, ez gara salbuespen bat, ezta? Gure inguruan ere egoera antzera dago, arazo berdinak dituzte hezkuntza sailean, berdin gabiltza pentsinuekin, lanean, arlo soziosanitarioan, zer esango zenuteke? Oso lerrokatuta gaude beste egoera batzuetan, ze soluzio eman dituzte beste leku batzuetan guretzako interesgarriak izan lehizkenak, ez dago? Neu esango nuke oso pareko egoeran gaudela. Baita ere, esan beharra da, gizarteak behar duela jente prestatua. Inigok aipatu dau, oin oso prestatuta da zela, eta hori horrela da, baina ez kasu guztietan. Eta aleindu behar ga, zen azken finean daukagun langabezia, eta esango duet, 2000 bueltan gabitzela, eta nahiko estabilizatuta dagoela azkenengo urtetan, langabezia hori nahiko kronifikatuta dagoela. Eta 155 55 urte baino gehiago dazkatela. Orduan, prestakuntza garrantzitsua da. Eta gu zorionez, eskualde honetan, lanbide heziketako, aparte unibertsitatea lagata, lanbide heziketako eskaintza izugarria daukagu, 1500 piku ikasle praktikamente 52 ziklotan banatuta. Beraz, prestakuntza lortzeko bideak ere badare. Baita ere, apur bat Garazik aitatu duen profiletan, bai ziurtagiri profesionala lortzeko ikastaroak bideratu egiten ditugu eragile eskualdeko hezkuntza eta 3. sektoreko eragileekin, zaintzako ikastaroak besteak beste. Prestakuntza bat behar dutelako, precisamente, bazterkerian erortzeko edo ahultasun sozialaren inguruan dabizten pertsonendako, zen hoien beharra ere, dudai gabe, egongo dala. Baina, hobe prestakuntza bat izatea, ez izatea baino. Osea, gaztiei transmitiru behar dotzaun mesua hori da. Prestatu zaitez. Nahi dezun ere muan, baina prestatu zaitez, zeren prestakuntza beharrezkoa da gizartean ere posizionamentu egoki bat izateko, azkenean. Alderantziak soldatetan, zuek ikusiko duzue, soldatetan eta barretan hortikan datozte. Eta berez, prestakuntza ezinbestekoa da.
Itziar galdetzen duen, bai, aurrera. Aurreko batean, justo beste kulturartekotasun, hezkuntzan ematen den kulturartekotasunen hitz egiten bazegoen bertan neska bat, bera jatorriz Afrikarra, baina Zaragozan jaiotakoa bera, bere gurasoak jatorri Afrikarra, bera Zaragozan jaiotakoa eta erizaintza ikasitakoa, ez? Eta, bueno, bera bazeukan bere titulu ofiziala, erizaintzakoa, eta baina hor askotan pasatzen dena da, bere gurasoak oraindik nazionalitate espainiarra ez zeukatenez, berak ez zeukan guk daukagun nana, ez? Berak zeukan niea. Orduan, ni horrekin joan zenean Osakidetzara, Osakidetzatik atzera bota zuten, ez? Eta berak esatu, ni hemen, ni estatuan jaiotakoa naiz, badauka titulu ofiziala beste edozein erizainek daukan bezalako berdina, baina niea daukat. Eta nie honek egin du niri hau atzera botatzea. Inkoherentzia handia, ez da? Premia dagoenean. Ez, horregatik dinot, ez? Azkenean, prestatu ere prestatzen dira, baina azkenean konsanguinidade horretatik jasotzen dute ez dute, jaiotzaz, hemen jaiota, estatuan jaiota ere ez dute lortzen nazionalitatea, harik eta bere gurasoek lortu arte, ez? Horren badago beste traba administratibo bat gehigarri dena, ez? Bueno, gero egin dudan galderatik jarraituta eta beste hezkuntza sistema batzuk hartu dituzte, ez da, kanpotik etorritako guk baino pertsona edo gehiago, ze eredu daukate? Jarri gara begiratzen, funtzionatzen dutenez? Bai, nik uste dut hor egin behar duguna da, nik esango nukena da, gure kurrikulunetan egin behar duguna da, erreferenteak eskaini gure umeei, ez? Gure umeak, kanpotik datozen ume horiek ikus dezatela eurena isladatuta dagoela eskolan, ez? Azkenean, eta nik hor beti kontatzen du nire esperientzia pertsonala, ez? Ni 2 seme ditut, eta nire seme nagusia nik gerora konturatu naiz, baina DBH-ko idea 4. mailan zegoela, eta berak ja salto eman behar zuenean batxilerrera edo gradura, semea blokeatu egin zen guztiz, ez? Hasi zen azterketak eta ez aprobatzen. Eta nik ez nuen ulertzen, ez? Da esateko, zer pasatzen da, ez? Ume normala eta akademikoki, kognitiboki normala eta blokeatuta guztiz. Eta ja, heldu zen momentua aukeraketa egiteko eta ja, basetorren eta bera, ez zuen nahi. Eta nik zer pasatzen da, gerora konturatu nintzen. Nik gerora konturatu nintzen hezkuntza sistemak berari ez ziola erreferenterik eskaini. Bera morenotxoa da, eta nik esaten nion, bera kiroletan oso aditua, futbolean bizitza osoan, gainera trebe eta igual kiroletako graduren bat edo egin, gerora igual IBF edo egiteko, eta esaten zian amazuk, ezagutzen duzu irakasle beltzik? Hori bat. Eta nik zan, begira, gure inguruan ez daukagu, orain bai badaukagu, baina esaten igual, izan behar gara gu atzeti datosan entzate referente, ez? Edo horrek zer esan nahi dut, askotan teorian gelditzen da, baina horregatik esaten dut, ze importantea da niretzat, nire kultura eskolan islatuta sentitzea, ez? Edo nire adibidez, eskolan materiala aurkitzen, erakusten didatenean, nik ikustea, badaudela erizain beltzak, zein irakasle beltzak, zein. Eta horren hor, nortasun arazo hitzela, hori bat. Eta bestalde batetik, berari erakutsi zuen, berak adibidez, berak nahi zuen gertuan geratu ikastera, ez? Azkenean, herri txikia, herri txikia, babestuta sentitzen da bera, eta bere bigarren beldurra zen, ia bertokatuko zitzaion Bilbora edo anonimo izango zen leku batera ikasten joatea, ze anonimo zen horretan arrasakeria sufritu alzuen, eta bera etzegoen prest. Bera zen sentitzen fuerte arrasakeri horri aurre egiteko, ez? Eta esan nuen, katxiz laporra, eta nik gerora konturatu nintzen, da, pentsatzen nuen, bagoaz, herri txiki batean, eta onartuak gara, onartuak dira, euskaldunak, euskaltzale, beti ez, nire bueltan ibili dira. Baina anonimo bihurtzen zaren horretan, konturatzen zara, hezkuntza sistemak ze ardura daukan, ez? Esatuzu, hori da, eta horren niko intzatut, ze erronka daukagun hezkuntzan, hori beste kultura batzuk ere eramateko eskolara, ez? Ados, erronka asko eta handia gainera planteatu dituzuenak, beste pila laga ditugu kanpoan, nik eskertzen dutzuet, bisita, ordu betea pasatzaigu, niri azkar behintzat, eta Inigo, Itziar,
Koldo eta Garazi, mila esker, etorri izanagatik, bota ditugu, hausnarketarako, eta tira, hor gehiagituko dira, baten batia kaso, bueno, zer pentsatua emango diote. Mila esker, eta nahi duzuen erarte. Eta zuei ere mila esker, horre izateagatik, hause izan da, 6. mailingurua, erronkak berbagai 6. mailingurua, Goienak 25. urte horrena duela eta antolatutakoak, tira, orain etorriko dira ekitaldi gehiago urte horrenarekin lotuta, baina esan dako, mila esker horre egoteagatik, hurrengo arte. Thank you.